orkoz orko lanean joetasun ibili diren guztiei, propagandan, komunikazioan eta muntaietan ibili diren lagunei. Sekulako lana egin dute. Mila esker. Bestetik, kanpainan zehar, errepresioa sufritu behar izan duten hiru pertsona bereziki gogoratu nahi ditu. Arnaldo Otegi Logroñoko kartzelan zigortua, Enara Rodríguez Polizia Erasotua eta Euskalaria Bilduko Anaiz Infante Laguna Mexalita Infantua. Euskal Herria helburu. Agur eta ore Jose Luis Álvarez enparantza. Eta ya medi musu bat. Euskal Herria Bildu koalizioa proiektu politiko berriaren bultzagile nagusia da. Eraldaketarek lanabesa eta indarra. Ziklo politiko berria zabaldu da. Ziklo horretan, abertzaleok eta ezkerzaleok indarrak biltzen ari gara. Hori da hain zuzen ere, Euskal Herria Bildu koalizioa indar metaketa bat. Garaiotan, denok eman behar dugu zerbait, bakan batzuk dena eman behar ez zezaten. Bide horretan, Jose Luis Álvarez enparantza guretzat eredua eta gidaria da. Harro ikusiko luke Euskal Herria Bildu koalizioaren proiektua. Euskal Herrian, euskaraz. Agur eta ore Txillardegi euskaralari, idazle eta euskaltzale. Kalean, euskaraz. Tabernetan, euskaraz. Etxean, euskaraz. Eta Foru Aldundian, euskaraz ere noski. Euskararen herria nahi dugu, Euskal Herria nahi dugu. Nahikoa eraso izan ditu. Irain, gutxiespen, gehiegi jaso dugu euskaldunak hizkuntzen auzia dela gauza. Aski da. Euskara, hizkuntza normalizatua izateak esan nahi du. Hiztunek, euskara izango dutela ohiko hizkuntza. Esan nahi du, erakunde publikoetan euskeraz normaltasunez egingo dela. Esan nahi du, Donostia eta Gipuzkoa euskeraz biziko garela. Gora euskarari euskalduna! Kampaina lasaia izan omen da. Horrela esaten dute. Baina, Laura Mintegi, gure lehendakari gaiak, sekulako lana egin du. Arro gaude, Laura, eutxi goiari. Abakune berri honetan, gazteek, telebiziko garrantzia daukazue. Zuek, gazteok, izan behar duzue aldaketaren eragile zuarrenak. Zuek, aldarazi behar duzue oraingo eredua. Zuek eraiki behar duzue Euskal Herri berria. Ez da nire asmoa aldaketaren erantzukizun guztian gaztean lepo jartzea. Denok borrokatu behar dugu adi guztietako helduok eta gazteek. Baina une honetan oso garrantzitsua da erakustea Euskal Herriko gazteriaren atxikimendua eta babesa daukagula. Gazteria eredu ekonomikoa eraldatzeko dagoela. Askatasunarekin eta independentziarekin gazteria Euskal Herria Bildurekin dagoela erakutsi behar du. Sebastian bada zeruan, Donostia bakarra munduan, Donostia Gipuzkoako hiriburua, Donostia hiriburu kulturala, Donostia Euskararen hiriburua, eta Donostia
didaten hiru buruan. Zue, bai, zue badak izue, hiriburu gaixo honek zer behar duen, horregatik hain zuzen, jarri zenuten alkate mediku bat. Hauteskunde hauetan, munduari erakutsi behar diogu Europako bazter honetan herri zahar bat bizirik dagoela. Ez dezala inork esan, Kantauri itxaso bazter honetan bazela euskaraz mintzo zen herri bat. Datorren legealdia berezia izango da. Lan handia egiteko daukagu guk hautetsiok eta zuek. Preso gaixoak askatzea lortu behar dugu. Kondenaren hiru laurdenak bete duten presoak askatu behar ditugu. Arau doktrina, behin betiko amaitu eta euskal presoak Euskal Herrira. Hori da gure konpromisotariko bat eta horretarako behar dugu zuen botoak. Datorren legealdia askatasunaren legealdia izango da. Independentziaren legealdia. Independentziaren belaontziak baliatu behar du Eskoziako askatasun haizeak, Flandriakoa eta Quebekeko haizeak, Kataluniako burujabetasunaren tramontana, libre izateko jaio ginen eta gure buruaren jabe bizi nahi dugu. Independentzia! Hamabost egun ibili gara herri-herri esaten ereduaren aldaketa beharrezkoa dela. Kanpaina amaitzen ari bada ere, zuok, piratak, lana daukazue oraindik. Hauteskontzien abordaia prestatu behar duzue. Hartu zuen belaontziak eta zuen txalupak eta abiatu boto bila. Ez dadila bokor boto bakar bat ere geratu hauteskontzientik kanpo. Badakik, piratei gustatzen zaizuela zuen kasa egintzea, badakik. Baina, piratok, badakizue abordaia momentuan denok batera jo behar dugula, denok batera. Aitzakiarik ez dago. Hauteskontzien abordaia pasa eta gero. Denok askirik izango dugu gure gogoetak eta gure kritikak egiteko. Baina, orain ez dago aitzakiarik. Irate boto guztiak, guzti guztiak Euskal Herriaren bildurentzat. Donostian eta Gipuzkoan erakutsi behar dugu independentistak gehiengo zabalak garela. Gora Euskal Herria Bildu! Gora! Euskal Herria Euskalduna! Gora!